Hori da kontuet. Bueno, hona kontentzen gureitak ez da. Gureitak dukioen artegi, gureitik de bere bai. Tanak izan ezaiken hartzain erraseko, ez da. Eta gureitak esateu, hileu da aprile, ez da. Eta harteko da Marti. Marti, akauko egunetan, hasi zan denpora txarra, eta aprileko lehenko egunek lauta bost, jeuzen edurtz eta abasuz eta gazkagarra eta ardi egin duzun, eta hartzanek ez da buru-burura dakarra eta esaten dugu. Ai, martikakatzu, arranak kolkoan eta narrua lepoan, ardi egin duzun, hirulo ardi egin duzun, eta arranak kolkoan eta narrua lepoan. Zeran martikakatzuak bat, baina aprile dizkatu bostegun, eta bostegun dena ardi egin duzun. Hori da, konta egiten guretik, askotan.